Udazken hontan izango dugun programazioa hasiko da datorren larun batean, atxaldeko 7:00 izango da, eta triangulon, kale antzerki bat prestatu dugu, etxita, trapuzarra eskutikan. Urrengoa, irailaren 28an, Leidorren Zoazpake Santuan antzeslana, Txalo Produkzioen eskutik. Urriaren 5ean, Topiken, Arena y Jazmin flamenko ikuskizuna izango dugu. Urriaren 15ean, astelena, Maierlin zuzeneko ballet proiektzioa. Urriaren 19ean, La Sala taldeak, You Female Trip, dantza garaikidea. Azaroaren 9ean, Ados Teatroren Dublindarrak antzeslana izango dugu Leidorren. Azaroaren 13ean, Asteartea, La Bayader, baita zuzeneko ballet proiektzioa. Azaroaren 16ean, Euskal Barrok Ensamblea izango dugu Topiken. Azaroaren 23ean, Ruper Ordorikaren bakarkako kontzertua Topiken. Abenduaren 3ean, astelena, Kaskanuezes, baita zuzeneko ballet proiektzioa. Eta abenduaren 14ean, Aukeran 20 urte emanaldia Leidorren. Batzuk Topiken, beste batzuk Leidorren, aurten gaina berezia kale antzerkia antolatu dugu. Eta azken boladan bezala, prestatu ditugun kultur zale txartelak baita bi izango dira. Bat izango da iraila eta urrieko ikuskizunetarako, eta bestea azaroa eta abendurako. Lehenengo kasuan, 20 euroko balioa du kultur txartelak, berez ikuskizunak 53 euro, eta bigarrengo kasuan 30 eurokoa da. Berez izango liake 76 euro. Datorren astean, irailaren 25etik aurrera, kulturetxean salgai egongo dira.